Eskerronezko kantuz diezaiogunekin, zuk emanikan dugu bizia gurekin, zuk diozu lurrari errotik eragin, zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Lurralde hontan jauna izan gaitezen gu, herri berria eta erresuma santu, berritu den munduko apaizta testigu, gizonentzako zure argi diztiratzu. Eskerronezko kantuz diezaiogunekin, zuk emanikan dugu bizia gurekin, zuk diozu lurrari errotik eragin, zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, jainkoari eskatu dezaiegun, presta ezala geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, seme alabatzat hartu gaituzu maitasunez, eta argiaren seme alaba egin gaituzu. Egizu ez gaitzala inguratu gezurraren ilunpeak, eta bizi gaitezela beti zeure egiaren argi ederrean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta reg bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amosen profezia liburutik. Israelek gaiztakeriarik asko egin du, zein baino zein handiagoa. Beraz, ez diot barkatuko. Gizaki zuzena dirutan saltzen baitute, eta behartzua oinetako pare baten truke. Jende xehea lurreko hautsaren kontra zapaltzen dute, errukiaren eskubideak baztertzen. Aita semeak neska bera ganadoaz, nere izen santua profanatuz. Behartzuei baituran hartutako soinekoen gainean etzaten dira, edozein aldare ondoan. Multaz kendutako ardoa edaten dute, eta beren jainkoaren etxean. Nik zuntzitu nuen amortarra haien aurretik, zedroa bezain tantai, eta aritza bezain sendo zen amortarra. Fruitua botanizkion gainetik, eta sustraiak atera azpitik. Nik igoarazi zintuztedan Egiptotik, eta pasamortuan barrena 40 urtez eraman, amortarren lurraldeaz jabetu zintezten. Orain ordea, nik zapalduko zaituztet. Garibala zamatutako gurdiak lurra zapaltzen duen bezala. Bizkorrak ezin izango du ihes egin. Indartsua ezin izango da beren indarraz baliatu. Ausarta ez da bizirik aterako.
Gezilariak ez du zutik iraungo, oinezkoa ez da libratuko, zaldizkoa ere ez da bizirik aterako. Egun hartan, gudarietan ausartenak biluzik egingo du ies. Hala dio jaunak. Jaunak esana. Aditu ongi, jainkoa zahaztuok. Aditu ongi, jainkoa zahaztuok. Nola ipaditzakezu nere arauak eta nere ituna ahotan hartu, nere zentzabideari gorroto badiozu eta nere hitzei bizkarra ematen. Aditu ongi, jainkoaz ahaztuok. Lapurra ikustean harekin zoaz lasterka, adulterio gileekin elkartzen zara. Harin duzu ahoa gaiztakeriarako, bizkor mingaina engainua asmatzeko. Aditu ongi jainkoaz ahaztuok. Zeure zenidearekin zenidearen aurka gaizki esakadi duzu. Zeure amaren semea belizten duzu. Zuk horiek egin eta ni isildu, zu bezalakoa naizela uste alduzu. Salatu egingo zaitut, aurpegira botako dena. Aditu ongi jainkoaz ahaztuok. Aditu beraz ongi jainkoaz ahaztuok. Bestela ondatu egingo zaituztet. Eta ez da libratuko zaituztenik izango. Eskerroneko oparia eskaintzen didanak, horrek ematen dit aintza. Onbideratzen denari erakutsiko diot neure salbamena. Aditu ongi jainkoaz ahaztuok. Aleluia, aleluia. Gaur ez gogortu bihotza, entzun jaunaren ahotsa. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek, bere inguruan jendetza handia ikusirik, beste itxasertzera igarotzeko agindu zuen. Orduan, lege maisu bat aurreratu zitzaion esanez, maisu, nora nahi jarraituko dizut? Jesusek erantzun zion, azeriek badituzte zuloak eta zeruko hegaztiek abiak, gizonaren semea ordea ez du burua nun ezarri. Beste batek ikasletakoa zena esan zion, jauna, ustazu lehenik nire aitari lur ematera joaten. Jesusek erantzun zion, zuk jarraitu niri, eta utzi hildakoei bere hildakoei lur ematen. Jaunak, esana? Eskerra zuri jauna. Zuk jarraitu niri, esaten digu gure jangoikoak. Hitzoiek luzau zizkion ikasleetako bati. Apostoluei, ikasleetako bati. Eta horik ze zan nahi du? Geure zenidiek ezin ditugula lurperatu? Geure zenidengatik ezin dugula negar egin? Geure zenidengatik ezin dugula dolurik pasa? Hori gure jangoikoak ez du esaten. Esaten digu, utzi hildakoei, beren hildakoei lur ematen, zuk jarraitu niri. Zer esan nahi digu? Azkenin, gauz batzuk
Gauzasko onak dira, ez da? Gauzasko onak dira. Ez danak, baina asko onak. Baina on hoietan zailkatzi dauzkeu baitare, ze gauz ematen diguten salbamena, eta beste gauzak ez digute ematen salbamena, naiz eta onak izan. Ni igande arratzalde batean etxean pelikula bat ikusten bali badet, edo zinea joten bali naiz pelikula bat ikustea, zerbait ona da. Baina niri salbamena ez dit ematen, horrek. Ni igande arratzaldean pelikula ikusi ordez, nire gelan zartzen bali naiz, eta otoitzean azten bali naiz, adibidez. Horrek, hori zerbait ona da, eta salbamena eren bide ekintza da. Edo igande arratzalde baten, zenide bat gaixo daulako bisita juten bali naiz, zerbait ona da, eta horrek salbamena ere ematen dit. Orduan, Jesusek esaten digu, jarraitu niri. Zan nahi dut, jarraitu niri, esan nahi du, zu fia unitaz. Ni zainduko zaitut zu, eta zu zaindu ni. Eta hor dago. Ez hasi nahazten gauzak. Ez hasi nahazten gauzak. Porque azkenien, ardo on bati, ardo txarra nahazten bali badiozu, dana ardo txarra bihurtzen da. Eta hontan ebai, gauz honetan txarrak zartzen bali baditugu, hasi, por hasi, ez dugu ez gera inora joango. Jesusek esaten digu, jarraitu niri, beste dana utzi. Geure helburua izan dadila jangoikoaren bizia, jangoikoari jarraitzea. Ez du ezarai beste gauzak ezin ditugula egin, bai, egin ditzazkegu. Baina geure helburua izan dadila, geure helburua izan dadila berari jarraitzea. Bera gugan bizitzea. Él nos dice, seguirme a mí, le dice a una de las personas que le sigue a él, ¿no? Porque le plantea, ¿me dejas ir a enterrar a los muertos, a este familiar que se me ha muerto? Y él le dice, tú sígueme. No vayas a enterrar a un muerto que ya está muerto. ¿Qué nos quiere decir Jesús con esto? Al final nos quiere decir Jesús que nosotros nos centremos en Él. Porque muchas veces estamos haciendo cosas buenas, pero sin nada bueno en el fondo. Muchas veces se suele decir este refrán, ¿no? Andamos en las cosas de Dios, pero no andamos en Dios. Andar en las cosas de Dios es bueno, pero el fruto de andar en las cosas de Dios, pues no tiene sustancia. Tenemos que andar en las cosas de Dios, pero con Dios. Eso es seguirle a Él. Que nuestra fundamentación de vida sea contemplarle, amarle y seguirle. Y eso es lo que tiene que tener un cristiano, ¿no? Eso es lo que tiene que tener como fundamento de vida un cristiano. El querer estar con Él. Como los jóvenes quieren estar el sábado a la noche con sus amigos, es el fundamento de la semana para los jóvenes, para los cristianos tiene que ser el domingo, el estar con Él, en la comunidad, en la parroquia y en torno a Él, en la Eucaristía.
Kristok, zenideok, egin dezagun otoitz gizon emakume guztien beharrak gogoan izanik. Munduan zabaldua dagoen Eliz elkartearen alde, bildu bat egin eta santutu dezala herri guztietan salbamenaren ezaugarria izan dadin. Eska dezaiegun jaunari. Herrietan eta herrien arteko harremanetan arduradunak eta agintariak ahalegindu daitezela bakeari eta solidaritateari bidea egiten. Eska dezaiegun jaunari. Eskonkidea galdurik, bakardadean gelditzen diren alargunen alde eta umezurtzen alde. Gizartearen laguntza ekonomikoa ez ezik, nahigabea emateko zenide laguntza ere izan dezatela. Eska dezaiegun jaunari. Geure Eliz elkarte honetan ere izan ditzagula espirituak pizten dituen zerbitzuak onartu eta betetzeko prest egongo diren bokaziodunak. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zurenaren hogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zurenaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, sakramentu ezaugarrien bidez, bere betera ematen duzu geure erospena. Egizugu guztion zerbitzuak gai egin gaitzala, zeure doain santuak hartzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera egin duzu gauza guztien buru, eta beraren betearen betetik eman diguzu guztioi, izatez jainko izanik, ezer ez du egintzen eta gurutzeko bere odolaz, zerulurrak baketu zituen. Hori dela eta denen gainetik goratu duzu, eta salbatzaile egin haren esanera jartzen diren guztientzat. Horregatik eingero eta goia eingeroekin, ahalmena, nagusitza eta zeruko talde guztiekin zeura intzari goratzare hau, beti eta beti abesten dio. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zerulurrak bete ilauzta, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gehar duek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, hogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jaun guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregar. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengo guztiok betiko bizia eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkede izan diren santuekin. Haiek batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztion horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerena. Santo izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala, lurrean ere. Emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan zure errokiari esker, begatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaio zu elizari pakea. Eman batasuna. Errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zuekin. Emaiozue, alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinero zure etxea, baina zazuz bat, eta zazuz nahi. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren jauna. Jesusen bihotza dago zuturik, maitasuna gertzen alde guztitik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotza
izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren jauta jabea. Egin dezagun otoitz. Eskaini eta hartu dugun opari santuak, bizi berri gaitzala jauna. Maitasunean etengabe zurekin bat eginik. Beti iraungo duten fruituak eman ditzagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun etzi elkarrik usten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.